Kaixo, kaixo nire supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Gaur, gauza oso interesgarri bat azalduko dizuet. Adibidez, umeen amorruak, kasketak, bai? Hor zer ulertu behar dugu. Haurrak kasketa edo amorrua duenean, bai, errabila, haserrea, hor nolabait intentzio positibo bat dago beretzako, bai? Gure egoera deseroso hori horrela sentitzen dugu guk, berak zerbait lortu nahi du. Adibidez, amatxoren mimoak, ezta? Zer egin behar dugu? Hori ulertu eta lagundu aurrari sari berdina jasotzen, hau da, amaren mimoak, baina beste bide egokiago batetik. Eta hor, gure sormena sartzen da. Ados? Ziur, lortuko duzuela, sormen handia izango duzu eta ez galdu 29an, uztaileko 29an dugun online doako tailerra. Gauza oso importante buruz hitz egingo dugu eta gure seme-alaben bizitza hobetu. Itxarongo zaitut!